guztioi, egunon ona urbildu zarete guztiei. Urtero egin dugun modura, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzako ikasleen emanaldia dantzan da oraingoan. Presta zaudete? Gu ane eta ime gara, eta artista duen lanak aurkeztera batuzkizu. Atxatxeriko ikasleek salkoz eta daltasunez betetako dantza prestatu duke. Txalo handi bat dantza eta salto-saltoka. La
gure handik hartu zen beste bat, nostalgia zidurako jarratzea, nire zidorionak ekaitzen egunak ezagutu ditu bio batera, baina zorrela horrezun eskua, jena ostole horrek erodia, baina zorrela horrezun eskua, orain ere izan duen zuonoa, konkistatuko ditu bihotza galdera,
Thank